Bueno, egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaileek zaten guztiri. Mentxe gara beste egun baten, txarri eranazen, egoldi pikaine daukeula, ibilaldi txoateitiako asmotan. Vale? Eta hemen zer dauko? Antxe putxarri ikusten da, anatzen zuaitz hori ginez da ikusten, baino aratz eta ezkorri dare. Eta dugu guenin, urbasa. Eta hor txeparen dau, maiatza jartzen dueneko jontxorra, hartzabalo deitzen dara. Eta gaur horre esegun gugu. Zuek kokatze alde hemen, txarriko sarreran gare. Eta ingo duna da, horre ese, horti biliko gaur. Eta puntio harta esegun gugu. Venga ba, ez da bilalditxoat. Bueno, eta benetan nola dan ikusteko, ea zumekin, bilatzeik daun, behar nahizen lekoa. Hortxe, ez da itantzen baten dan, zuaitz puntia da hortxe. Maiatza hau deitzen dana. Oin dala bideo batzuk, ekutsi nizuen nundi juten zen. Hale, ega ba. Eta nundi juten den ikusteko, entxe ikusi dikezuen, etxarriko kale honetan, antxe jontxorra ikusten da. Engoize esnatzen, kafetegik eta zabaltzen, eta igande goizontan, egualdi bikaina da da. Egualdiko partez, azte gurontan giro nahi nahi do. Estaz, ba, zumo eta barko dio. Antxe aurren ikusten dezuna jontxorren gainen da, San Adrian, Lizarragako San Adrian gormila. Beste askotan esan ere bezala, Lizarragako falla edo deitzen dana, haustura geologiko bat dao, eta horretxen muga egiten do, urbasa eta handiak. Bueno, eta horre juteko, egingo deuna izango da, hemen esan dezan etxarretik bakaiko aldeako bideen noala, eta hor, zebrabide goratue daukezu hemen, pasatzen dezu, hemen ja, etxarriaren azko bukaudala bezala kartela ikusten da nontan, hemen zebrabide goratu pasatu, eta hemen ezkarre hartu, kotxe hau daun nontan, ezkarre hartuko genuka, Eta gaur egin egin da, paren ikusten zuen, tontxo horretan ibiliko. Ni bideo nakutsi zuet, etxarriaren azko maiatza, arzabal tontxorren. Baina saiatuko naiz baita bakaikuko are juten. Nik hemendik ikusten dut pizte begiz, baina bueno, zuek bideon iritzen zat ez dezuela. Ustu daun horrezko bitan bi mailo kara bezala dare, o bi mailo sekzio, ba, ezkerrego sekzion, eskubi neskinan da. Esan dezaun, mentxe, hor da bat. Vale, orduan bilonta pasauko deu, hemen diguten da, Konzepzioko ermita, deitzen dana. Hala? Azpiti pasau. Eta hementxe, bueno, etxarriko batzak eta belartxok eta dare. Eta hortxe kamaran, berdikeun, ibiliko gan, jontxorrak. Puntu igaltuna, baizako gaine dago, paren ikusten duna. Pixket eskubia duzen dago. Pasatuko da hortik. Nere kanalen aurretze pasauta gare. Bernoako jerre ainona bigarren etapa, urti indik etxarria bueltan hor gainetik pasatzen da. Era hortik pasatzen da. Gaur behize ikusiko da. Hor paren garbi ikusten da, bakaikutik
Bakaikutik Etxarria Urbasa igotzeko pista nundi den. Hemen kontuzetik bide gurutzea dau eta batzutan kotxe getortzen dira. Eta sasikin ez da ikusten ondo. Egiraz azue. Egoaldi datorren. Soltatu kamara, gauini. Goxe, egualdi zoragarria da. Kotxe markatzik 11 gradu. Hoizo behatzi die, bueno, buelta hundi ez da, orduan behan dure ez nabil. Ope. Eta hauxe da, Konzepzio, Ermitia, Eliza, bueno, ez da izan, Ermitia uste da. Esan, etzaten agemengok, hau, Aranatz bailara odala. Hemen Urbasa peontan gehatzen den hau, Aranatz bailara uste da okorrezpan hau, hemen herrixka batzuk zeuden. Uste herri bi hiru herri txiki, bueno, izango zela etxe asko etzin izango baino. Eta 1500 ez dakitzen magarren urten, bueno, erasok eta jasatzen zituen lapurrek eta izaten zila, eta elkartu intzien danak, eta ordu ezkoz Etxarri Aranatz deitzen da. Vale? Baina, ordu arte, Etxarri izan, gaur honen Etxarri Aranatz dana, eta hemen zan Aranatz bailara, eta bueno, hor danetik, gehatzen da Ermitia hau, edo Baseliza, bueno, ez dakitze kategoria dauken, eta gero hortik aurra esiago bestatxo bat badao baita ere. Baina, bueno, gaur gu gehin behar deuna, hemen txe gainetik bueltan ibiliko gara. Vale? Venga. Bueno, hemen ni bezala xe jende asko pentsau dugor plano ixeitea. Irona dauta. Bueno, hemen txen numaite parka, bale? Venga. Bueno, eta beti bezala, gehiotan etorrian bezala, hemen dixe etortzen gea, bale? Eta normalen hemen dixe egiten, bidexu horretatik igoera klasikoa deitzen da naiz eta. Sekulo ez jun hemen di pistatik. Eta gaur ingo duna izango da, pista hontatik aurre hartuko du, bale? Orduan hasteko, kotxe utziko du hemen nunbait, bale? Eta hortik aurre ingo du. Bueno, eta hemen dixe hogaz pistan, Kusiztezu, alarko gainorik nola ikusten dien. Putxerri antxe pare-paren lehenengo. Eta anatzen ja alarko jontxorrak, gaineta eta aidenak. Hor, bueno, San Miguelgo santutegi, eta hartxuetan antenak. Eta hor, berien gotontorra. Hemen behituz ez betxe hau, nola dan. Esaten da, gerra garaiko tiro dila. Nana tiro zein da gau. Ez da gitegi edan, ez, baina nahi ala esan ziaten. Tira, bide hortatik aurrea, bale? Venga. Eta hemen etxea utzi dugu hortxe, bale? Eta hemen gato zela, hortxe ikusten da, Bakaikuko maiatza. Ea kamarak ikusten da. Ikusten da? Azkeneko txontxor hortan zuaitzantzeko atzintzilika, bale? Horrea june du, bale? Orduan, biden aurrea. Bega. Bueno, eta hemen txegatu zela, pistan, lehenengo kurba hundi ezkerreka da nontan, utzingo du, bale? Eta sartuko geha, mengo bideska hontan, bale? Honi agurra esango dio, eta hemen sartuko geha, Santa Maine. Santa Maine jartzen da nontan, aurrea. Ega. Bueno, gu hemen dixe getozek goraka, bale? Han Santa Maineko pista hartu diau, eta hemen gora getozek egingo ginuztean, 5 metro, 6 metro, bale? Eta hemen aiatzen iztek, bide gurutzu honta, bale? Hortik bakaikoa jutek. Eta hortik juten dek,
esan dezun, Urbasago portua oin ezkerra, San Adrian aldea. Gukoain, egingo diomen, eskubi hartu, eta saitun behiza, ezkerra desbiderako ez da, bale? Orduan, Bakaiko aldea, egingo diomen di, bale? Bera. Bueno, eta esan malin behizu etor, eskubi egiten diaula, 4 metro aurreago, ezkerre hartu behar deu eta goraldea, bale? Oidek Bakaikoa dijona. Guk ingo dio hemen, ezkerra aldea. Eiza barrutia hojartzen da hortatik, hemen, ezkerreko bidontatik, aurra. Venga. Wikiloge pixak gertatzen dek, hain gertu daren bidegurutzek eta batzutan nahazteko horretzaituk, bale? Esan dezan, gu han betik etorri eztek, mentzok Bakaikutik gora dijon bidea, eta hori utzi hor dugu besta hartzen dek hemendik. Eta guain ingo diago, hemendik gora. Saituko dugu, bale? Hemen ja aldapatxo goztek, hemen ja izartetan jongo gaitea, ni behintzat. Venga, hemen ikustezu bide xurreia txikigoak eta. Bueno, eta 3. desbideratze bat, bale? Hortxe hartu dio lehenengo bide gurutzea. Antxe, hemen di 50 metroa, 2. Ba, 3. hemen txezeo, bale? Hemen ikusten dio poste bat markautata, bidezka txikiat hau hartu behar dio, bale? Hau utzi behar dio, hortik ez. Hemendik hartuko dio, bale? Eta hemendik aurrea jongo eztek. Markauta zeu poste egin, txuri entzek zer gehiago. Hau ise izango dek, jarraitu behar dion bidea, bale? Ega. Bueno, bazirudik besta bidezka daula, bale? Hemen justu hartu dio bidezka hau, hemen kurru egiten don hontan, ni jarraitzen nahi noken bidek, esatentziak, hemendik aurra saitu behar diatela. Vale? Orduan, bueno, nola ziaten bidea bezautzen, ba nik honik aso ingoz bat. Pixka sasi hartzen, pasau barra hemen pare metro hauek, baina, bueno, zuek jakintzazuela, traka zeugan nik hemen markauta, bale? Saitu nahi zuenak, baina bidea hau utziten dio. Hau gorak azijok, nik eskubi alde imarea, bale? Venga, hemendik aurre. Bueno, batutan gertatzeana, trak bat seika aiaiz, eta pentsatzek igual hoi induna badakila. Ba, sartuziak hemen pagadit arte ontatio, total, 50 metro inorduko, hasierako bidea eta iztegela biza. Eta biza honago aztegela, baina bueno. Bideo ikusten mazu bakizue. Oindala segundu batzu guzteko esan dizuten bidea, ez utzi. Eta hemen segi, bale? Ega. Bueno, hemen txegetozek pista male. Hasieran pixat desbidera uneok 50 metro. Zetio, bueno, trak bat seitzen nahi nire, bale? Eta ben esaten dik, bidez kanpo nola. Bakize gertadan? Dana buztinez gau. Eta oso herriztak gortze, gordon jendek zeitik, pixa kanpotik eta gobeitze ondo daunen, pistan sartu. Zer gertatzek, trak bat seitzen nahi bali maiz, esatek. Baina nundi nihok, konfunditu inok. Eta ez, egin dona gaurretik, bajunde gortik, lokatzau ez aurkitzeko. Vale, minio bidea jarretu, bale? Bide gurtza daunen, jarreko izuat. Ega. Bueno, hemen txegetoze, bale? Batzutan oso zikinezeo bide xur txikiat, holago bide xur txikiat bezala gatzek, eta pentsate konfunditu ina izala, baina ez, hau xedek, bale? Bide gurutzu onta atatzen iztek, eta atatzen iztek, Bakaikutik gora datorren bidea. Vale? Hau xe, dugu baina ezkerreak gora imar dio, bale? Ben nun atagartzaten ikusteko. Etxarri, Bakaiku. Gu puntu ontatik eta eztek, bale? Eta baina imar dio, hortik gorain. Bale? Venga. Bueno, hemen getozek, bale? Bakaikuko bidetik beti gora. Bale? Hemen bagetoze biden eta fantxiko gurutzea. Zia zarran. 2001ko ekainean zahar beharritua. Zia zarran. Baina, bueno. Bale, hemen ja aldapea tentetzen naidek. Eta aurki hor, jaingo diau desbidera ingo iztek. Zati june diau, bueno, hor arkaitzen gora eta nahi diat. Bazio gola leku polit bat hor, ikusiko zu aurra gozardan. Ega guztu entzazuen, bueno, haber asmatzen diaten juten lehenengo eta gain. Bale, hemen ja lapatxo azteok, bale? Uste zuen metro gutxin, asko igotzen da. Venga, zango izuen nundan bide urte. Bueno, ba,
mentxe gatoz, bale? Ikusten duzu bide xur hontan gatoz. Mendio. Eta mendik eskubi egiten bazue, hortik bakaiguko portua atatzen zate. Ja gainea, bale? Hortik aurra xo. Baina gorri ingo deuna da, hemengo leku bisita nahi dut. Hemendik ezkarre hartuko dugu, hor ekiz batekin dago esan da, gurutza egin da, baina gaur jo nahi dut, Iruaitzeta edo deitzen da lekua. Eta hemendik omen da. Orduan ba, hemendik ingo du. Zan diate arrezko xuxamarra daula. Kata mauka daula ibili garra. Ba bueno, behin izena izela esateko ere, hemendik igoko naiz gar. Vale. Jo jarriko izuet bukaeran, aber ze irutu zaian, neo. Eitiko mukoa da, no ze muzkoa, vale. Venga. Bueno, ikusten zuen. Tip, tap, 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 tap. Hortik gora. Mentxe. Bueno. Aldapatxo hau dau, vale? Hau dau. Horrein ez grabatzen nik nire burua aurrak abida. Aldape hau da. Hau dau lurrei perpendikular. O paralelo. Esan minun. Baina, bueno, behi dazazue. Zein gurunetan. Bizigan. Anatzen gaur zegama izkorre ustetik nahi dela. Handik pasatza haituko dio, ja pasauta. Vale, baina eske behi dezazu hemen zar dago. Ikusten Iruaitzeta hemen da. Vale, así que Mateo mezidoloi bai. Aldapea, vale? Lasai hartu eta arrisku hartu aurre. Esterketa bat hau. Ez dakit entzungoa baina. Bida ze biztak. Bida. Ikusgarri, Zoragarria. Zeleku daren mendik. Ai, bitxontxorrak. Ez dakit pau dola itzetan boto, eolagon bat, erlo azpeiti alde ez dakit, ez dakit. Ez ditu kontrolatzen, ainatzen. Bueno, gu hemen dio, lapa hundi da, orduan koantu zartu. Bueno, ba, behi dauzazue, nun garen, Itxe Iruaitze da gonta etortzen zatenen, behi ze bizta da, hemen, arkaitzau, hemen, altzaniako gaineko da izaten dienak, ataunda sakana muga egiten denak. Intxuspoan, txaigorrean, irumugata hemen, hor, argoniz, uste da lauitako bat, bernogo lepoa, intxuspu esan deuna, eta atzen ja, bida antxe, aileko gogaina uste ikuste, txaigorren atzen, alarko gaina ez ditutuan dio ondo ezagutzen da, zeba pardarri eta gaineta ozein dien, han sastarri eta agautz, eta atzeko ja ez ditut ezagutzen. Bueno, ni ez nahiz inoiz aspertzen gauzak ikustez. Bueno, ez dakit ba, oso politia dieta. Eta hau, hori bai, aldapa dago hemen, ikusten dezue, aldapa hundia daula. Mate gomendadik, hau betik gora itea, ez eitiko goiti bidezetik. Ikustezu, amiltzeko arrisku edo, beti gora errezago egiten dara. Orduan, ba, bueno, nik, hoxe, hemendik gora indet, hemendik atako naiz, eta gero etxarri alde hartukot gain zain. Orduan, lehenengo, hausi ikusiko, goraka. Baina, beti uzazu, ze, behaldiko aldapea da, orduan, arrizkiu gartu be, goraka. Venga. Bueno, hemen isegetotzek, bale? Hone etorri didaiztek, eta hemen arko honta etorri didaiztek, behida ze jartzen duen, bale?
ibilbidearen amaiera, hemendik aurrera ez juteko. Nuna etorriko eztek, argazkietako jau, baina buelta dingo eztek. Behi da. Zeratore, Santa Marina. Beran ikusi jau, Santa Maña. Vale. Mendik emate bidea badaula, baina bueno. Zigat, pa. Zigat. Santa Maña. Vale. Zerleku politiak. Bueno, niko hain gora ingo diat. Zigat emendik edo. Horti gora, baina goratako nauke. Mesate izue de hone etortzeko, men ume egindez etorri. Vale, ume egindez eta okurritxure. Vale, ikustezu ez da mildegi da, nor? Oain, egizan lekue politia, baina. Hala, venga ba. Pareko arkaitzea etorri naiz eta ze bistak, Justuan ermitea, Santa Mañakoa o Santa Marinakoa, justu zulotik ikusten da. Hala, hemen beste arkaitzea etorri naiz, hemen ez dakit jute idan. Ure eroitzen da hemen alde guztatik, ez dakit. Ez dakit ez da bidetxoik daun hemen. Inoa juteko, edo. Ez dakit daun ezar, hemen ikusteko, Mendixe igual. Eroitza agarre falta zan hemen. Egarra lekue. Kategorikoa. Zobolitxe. Ze biztak, malenaitz da nahi usten diamen. Ze sortea dugun, Ze sortea. Hala, bain hortik bide txurre daut, hortik horatako nez, ja? Eta ego gainez gain jungo nez, ja etxarri alde. Vale, ega ba. Bueno. Eta oin ja behizeko hor atatzeko hemen dio. Bera ez da bingo. Bera esan dizuet, ez diare gomen dau bera gaitea. Vale? Esan diare norantza hontan itxeko. Orduan, hortik gora jogea, hau bisitatu deu, gero hemengo arkaitza hau bisita du, hemengo xenda hau jarraituko dugu gora, eta hemen dira goiko gaineta atako ga, bale? Orduan, xenda hau txer jarraitu, kontuzgun, aldapa ondie dao. Nere gomendio da ez etortze ume egin. Norbeak be buru zaintzen nahiko lan ditu hemen, ume garrastak eta ibili barbaitu eta alperreko arrisku hartza iruditzen zat. Ja kozkortzen danen da be burui segurtasunekin mantentzen duen be burua. Orduan igual bai, baina bestela nik ez nuke gomen dauko. Vale, venga ba, gora ingo dago. Bueno, eta hemendik etorri gala, zuzenen ez da hilotzen, hemen aldamenetik etorri,
Men bista ikuspegi politi bat dau. Eta hemen oin xenda bat dau. Mendik horatako ga, bale? Bera, ukarrentxona mentxe dau. Hortxe dau, zati xenda ez da oso garbi eta pauso gematekon txerrizta bindik ez. Men behizte bat dau. Bueno, teia hemengo aldapatxok uzten ditula, mentxe daukau. Onoko pasabide txo bezala. Arkaitzen bidea inda bezala dau. Eta hemen ja goiko larreta atatzen ga. Ustezu, goiko larretan gara. Jakin nahi bazue, horti normalen etortzen da Santa Marinatik eta. Jerrea eta hortxe da, poste gortxe dare. Hortartetik, hortik segutea. Hemen markatu hau itogi, bale? Ustezu. Mentxe, pasabide ontatio. Jundeik ezue, ni bilin ezen lekoa. Hale, hoi bai, aldapa dago. Orduan, kontu zibili. Eta ni ume egin ez etortzea gomendako nizue, bueno, horre berez ez da bintzat. Eta bestela bintzat, hauxe, ikustezu, azkaitzen bidea inda daula, ez da egin natural edo. Bueno, eta guain, hortixe jungoa. Ez da egiten mendik, segurazki, hortixe jungo naiz. Zatiak utxiko izuet, unila gero arte esan da. Unila gero arte esan gozu hau. Hemen Bernoako GR azeok. GR Bernoa hau deitzen dana. Eta nik bideo bat zeukeat Urdia indik etxarri aldea inez. Eta iti genuen Urdia indik Santa Marineio. Hau dana gainetik pasau. Eta etxarrien behize goiti bera gatxe. Eta GR txuri eta gorde markauta zeok. Eta postea hortxe zeok. Handiz etorrek, eta hemen dizigok. Ordu nik ingo diat, mendik hortik gainetik jongo nok. Gaina etzeo bain politia, orduan ingo diat hemen diziegon. Bai. Hala ba, mendio horrea joko diota. Hala, venga. Bila. Bakaikuko maiata hortxe zeok horrea junenean. Vale, guain inbardi hortaz, horrea esikon. Venga. Bueno, tamen esaten izuen GR-a, mentxezuen markauta, bale? GR Bernoa, 3x3, dekau, bale? Indixe juten dek. Bale, baina gugin ideuna gaurdek, hoxe, bakaikuko maiatza, bisitako dio, bale? Venga. Eta hemen, maiatza, bale? Baina, haizegin, sokakin lotuta dukitzen die. Ez nekean. Etxarri nabiez ez die sokakin lotzen. Hortaz, horre ordez, zeukie zuloain da lurren hormigoiakin honago metro erdi atola. Zega da 50 zentimetro perimetroa. Eta zeiten die, sartzen dior metro erdi zuaitza, eta ego kuina sartzen ziek. Oso fuerte gatzek. Baina hemen adibidez, ez. Men sokakin lotutu zen. Mira. Nafarroko bandera ikurriña eta Euskadiko ikurriña. Leku paregaben. Han, baiza gain. Gero auta jungo eztek. Bueno, eta hemen beste behin ikuspegi ikusgarrik. Vale? Baina hemen oain bakaikuko maiatza jarrita. Hala, trampea zuki inda. Pagoen borra eta pinu ezuki gainen lotuta. Puntan, ikustezue? Pinu, baina pagoa, Bueno, esplikazio bat. Eta beste urtetako enborrak eta hemen bertan, etxarri nabiez, ken itxizki, oia man itxizki, bai.
Eski hemen kotxe egin da, horrein joaintzet etortzea bazeok. Hau esan, botako diela, bakaiku gonsekulaz nego, baina hor inguru hortan botako die, eta bizkarren ekartzei herriko gazteak, neskamotilek. Eta honeak harri, eta unogo aga undiatzugin da urtsulo antzeko batzugin, tapa, jarretzei ezutik, oso politi izaten dek. Bueno, eta hau ez dira esan, baina bakizu zer dan honen esan nahio, Goierri alden daitek larraitzen da larren irekiera, maiatzak baten ikena festa. Ganadue gaineko belartzarit ekarri deikenan erakusle bezala, hemen eiken niena izatenek, erritik ikus dein jartzei honago zuaitz arbolate zutik, betik ikus dein, libre daula larrek iotza, o ganadu iotza gora. Ez dira uste euskal kultura da, bakarrik leku gehiotan usteat eiken dala. Baina, hemen behintzat eiken dek. Hemen eiken dek, mendin hartzen dek, bakaikun bazika baietz, etxarrine bai, eta ziordine ikusitaneok. Eta beste herrin batzutan usteat, herrin jartzeala. Ziga diturmendin haude bakaiku, oide diturmendin eta urdien. Ziga diturmendin da urdiainen, ez ote dien, herrin bertan plazan hartzen. Bertan jartzeiela. Bale? Ez aspertzen, hemen zeok, biztea. Sakanak egin egoa puntu ontatizia ikustek, bakaikuko maiatza ontatio. Ergoiena bailara ez degondo ikusten, baina jute izenen hautza ezkarrego parte odana ez dek ikusten. Orduan, bakaikuko maiatza honak ematek daukela ikuspegi ondina zabalena, sakanako. Zati hemendik ikusten dek, Malenaitz zeok, arruazun, betxau, eta ikusten dek ziordiko kanterak, olaztiko kanterak ikusitxetuk. Orduan, olitxe biztea. Bueno, hortiz eseituko dio, vale? Oain jungeztek, hango maiza gainarta, vale? Venga. Bueno, behitzu zezuela ganaduen nola daun, Fijauz eztea, behorrak eta behiek eta ez ditugela juntatzen, Behorra hortako hosti izan bardik, oskarea botatzen mendik, behiei. Ni ez noge, hortan inutilen, ez zeugat, arrastoik animali kontuta, baina ala launei eta aituta, atzea botatzikigela behorrak behiek eta oskaka. Dotore zeo gaina oin, azken aldi nahin beste ebi indazeok, da berde zeok. Eta bigarren biajea diate, hirugarren biajea diat kamara honekin, da iruditzen zeak kolore gobeto hartzeitula. Esango diazu, Noain ikusten dan, Zati, urbasa belartzarituk bai hon nahi, behazak, ze pagari daren hor. Egin goiziat, oan dibatzuzkiat hortik egin barra biajeatzuk eta. Venga, gurutzago diau eta aruntzak moiztek. Baiza gaina goztek. Antxe utzi dio maiatza, bakeik. Baztarra bezautze itxuzuen entzako gozamena aiekota, sastarrita agauza putxarrita, serlo gaineta saldiz gaine hor ematek zerroak giala, baina ez dautzi ziatein bakarretuk atzen ikusten den txonito hor txikin eustea dirumo barrieta degela uintzako torrea odeitzen ziegena alarko puntu igaltu nahi zen bardigua. Intzago dorrea. Hemen digilotzea kostabitek, besta aldetio, betelu eta hortze degen herri horitetik gora, 1000 metroko desnibelazeok.
Mila gehi igual. Gozoek. Bueno, ba hor ja, urrungo geldialdia, Baizako gaine. Bueno, eta hementxe, Mugarri. Hale? Mendik eskubia etxarri. Hortxe, hau etxarridek. Hale, mendi markatzek. Hale? Eta hemendik ezkerrea, Bakaikuko lurretuk. Hor, Bakaikuko maiatza eta dauna. Meski hemen ikustezu baitare besta marrat, vale? Marra hortatik honea, hemen langa alambresi daun hontan, hemen Urbasako lurretuk, hau parke naturala dek, parke naturala, batzien hola daun kataloga, hau parke naturala, eta mugatik horrea herriko lurretuk, vale? Orduan, hemen ezkerreko ditu Bakaikuko herrin lurrak, eta hemen eskubiko aurrekorik etxarriko lurretuk. Hortik atzea Urbasadek, vale? Hau dana Urbasako lurretuk. Bai? Uste dituzu baztarrak. Ez dira, esmauko baina ze leku da noi izaten, baina ikustenek ze bista daren, Ikusgarri. Bueno, ba hementxe aurre beida, hautza beida haino gela. Hor aurre entzerek. Zulo hortan beran, Zudaire eta Bakerano. Zige, pentsau. Nun hostia daun hor, leku, Kuriosoa. Ze lekutan, iruditzen zaiuk, zenbatean joan barra daula, zuzenen, behi dauzazu, hortxe, atzen, Zudaire eta Bakerano zeok. Eta kotxean inbarra daugek, kriston bueltea. Eta hauzko alde meiz, Abartzuza eta Lezaun eta Lizarra. Eta hementxe gerek, etxarri hementzeok, Arbizu hor, eta txontxo horreinatzen ataun. Eta urru bonatzen Zaldibi. Hortaz, zora harri edeko. Ega! Oazen txontxo horrea. Ez da txapasartzen, Bueno, eta hemen Baiza gaine edo Maiza gaine. Vale? Etxarri Urbasan dago puntu igaltuna. Hau xedek. Hemen dire, ez da biztatzeok. Vertice señal geodésica. Joder. Zianego lekusko gehi botatzeko. Udaberriko mendigo izaleak gain Baiza. 1977 jarrita. Hau xedek. Txontxorra. Horranen handia. Garri. Latza biztea. Zoragarria. Gaur rengo nogen puntu igaltuna dago. Han ikusten nege, Euskaloan arte. Hasituz agortxe zeugeken Baiza motorroi. Zergatik da Baiza motor, honexegatik da, bale? Txontxorronegatik hau xedek Baiza. Pare-paretzuk. Bueno, bakitxo. Hau xedek Baiza gaine.
Bale? Eta oain hementxe seituko jau bidezka honetan ja, etxarriko maiatza atarte. Zeuke galerek, bale? Bidea seitu baino zain, da listo. Bueno, eta hementxe gatoz ja, baizatik ja pixia dera inda. Ikustazu hemen ikuspegi nola aldatzen dien, bale? Hor ja etxarriko maiatza hortxe dau 200 metroa, eta hemen ja esan dezan urdia inda altxasu aldea ez dau ikuspegik. Horko txontxorrok eta moztu iten du, ja ez da ikusten. Ergoienako bailara bai ikusten dela. Hantxe unanu dorrao eta hemen Lizarraga. Eta baino, hangoa ez. Eta Arruazu aldea eta ez da gehiago ikusten. Handi baino gehiago ez da ikusten hemendik. Orduan ba, bueno. Horretu izaten non bakaikuko maiatza izango ala igual. Bista ondina daun leku. Gaztazu ze pagari daun hor. Hor galdu ezkeo. Hortxe daun leza hondi inguru hortan. Nere bideo bateno badaukezue hortxe ikusita. Bista errak. Eta hemen txeia, hortxe dau, txarriko maiatza. Oine jendea da hor, 4-5 bat pertsona. Oso leku ezaune da. Txarreti jende asko jute horra. Eta, eako txiko izuet. Aurten gaina, espaldi ez diatein da, ike ingo diat. Espaldi ez diatein. Aurten gaina, ilusio egin zian, eta nire nege besotan da, bizkarrez, basoan botatzen dek pagoa, eta bizkarrez herriko jendek ekartze gaztek esaten joan, eskuida binok. Herriko neskamotilek ekartzen dira. Bizkarrez, hemengo baso txiki ontatio, puntu horta arte. Eta ilusioa jentzian, herriko tradiziotako badek, eta emaztea etxarriko diat, 2 alaba etxarriko zuzkiat. San Adrianen ekainen 16en maile jarri diat. San Adrianen mozkorra harrapatu nian. Eta etxarri arpeto izateko ze faltaztean, maiatzako maiatza jartzea. Eta, ilusio egin zian da. Aurto emain diat. Eta, ilusio egin zian. Hene iruditzen zaiak, norbeak dan lekoa molda egin behar dela ire partetik jarri behar degaz. Folkarrizketa guztia hemen bertan eukitan ehala. Baten batek esan zian joder, atauna etorritzen pertsona ati bastartu ingen doala. Ez ginuztela bere etxea jun bila eta betxea jumar ginuztela bila eta kafea tartzen bita eta gonbia eta kuadrian sartzea eta gue kulpea hoala. Gue ginuztela bere bila jun. Baina nehitzea iruditzen oiola danik. I espaiz lekuatekoa ni usteat ire partetik jarri behar dekela ez. Xeta moldatzeko ezautu integra esaten dana erdaz. Ire partetik jarri behar dekaz. Eta ni saiatzen eok herri politxedek. Jendea lehena hola bestiman. Gaztetan kaskal xamarra izan nintzen ni etxarrekin, baina jende hona zeok eta mezidik. Dago baztarrok, kristo baztarra zuzkit. Eta nahi izaten ziek. Gipuzkoan noa, zeitek hemen Gipuzkoan noa. Ez dek mespresu gati bakizu zeati datorren. Oidek gaztelak euskal lurrak Gipuzkoa eta gaurron Gipuzkoa eta dana konkistau zizkianen erresuma izatetik provintzia bat izate pasatuan. Hortik provintziano esaten ziek. Nik esan zeat, ari ere kanpotik hartzela da nire arraztea mejoratzea etorri nogela honea. Horren Hoxe, ointxe, hause igaru hemen, 200 metro baso hause. Eta jazta, maiatzea ailagoa ezte, bale? Venga. Hortxe kurbatzeko behi da. 200 metro esan dizuet, ez ditu 200 metro ere, ikustezu, men 210 metro
dituk esan dizuetena, horti atatzek pagoa, maiatza jartzeko. Eta ikusten dek, nu jartzen dion. Bona, nu jartzen dion. Nu jartzen dien. Bale, ez dian, imeritu hartu nahi. Ilusio egin zian da urten indiat, baina, bueno, txiket gehi ingo diaten. Oingo inaten, emakumea, haitzen badian, hitzeian mesedez, eskartuko inat. Ataunen eia apenas, emakumezko gitzeiten ikaz, baina ikaitzen badian, eta iken badian, eune postuko dian, ba. Benetan esatiat, esaten jat. Ikusten den neon egetzeugen atu itxura hondik, ez naunezi, ikainez emakumei, noka, kasu hontan. Baina, bueno, nik nire aletxo ingo inat. Ike haitzen baden, ba, oitxura gartu itzan. Hala, venga, jendea zetorren da, moztu ingo inat, baina hortik grabatu baina. Bueno, boixe, mentxe ikusten duzu, bale? Mentxe, etxarriko maiatza, bale? Maiatzak baten beti festa egiten da, hortxe botatzen da, pagoa gaztea, bueno, gaztea, eta horti zeharri zehar, herriko gaztek egartzen da bizkarren, eta hortxek jartzen da, bale? Kusitazu, zaileku paregaben daun. Hainbeste ebi indo, dana daula berde. Gero, lau bat egun indik euzki egin da, bultzaka belarra gora. Eta hau, nire torri baren zaite. Oso politia dago. Oso politia. Oso politia. Mira ez da, Eta bakaikuko zeuzken kable jarrita, baina hemen behidan nola dago jarrita. Kuñagin, bale? Hemen hormigoizko zuloa dago, eta kuñak sartuta eta hartzen da. Bale? Eta herritik ikusten da. Bai? Venga. Bueno, hemen txutziko dugu, orduan. Txarriko maiatza, ikusten duzu, gaur jende piloa dago. Jende asko da hemen, Artzabaleko puntu hontan, 3 elorri eta edo leku batzutan jartzen da, baina ez, gizon bat etorri zitzaian, maiatza eunen, ez dala 3 elorri eta Artzabal dala esatea, orduan ba, Artzabal, bale? Mentxe, bale? Eta gu gaur jungo mentxe, maiatza etortzeko bidea eakutsi nizuenen bezala xe, hemen dixe, behetik pasatuko bale? Hementxe leku hobena daun lekutiko, pasatuko azpitik, eta zeharri zehar, jetxiko Venga. Boixe, alambrez igarro deu, eta hemen azpitik, zeharri zehar, jungo Bueno, ba esan da bezala, bale? Hementxe usten deu, aldamenetik pasatu gea, eta bain hemendik moztu iten da bidea. Bestela gainez gain junbarren zaite, orduan gu gaur, ba, bidea moztu zen hementxe jungo. Bueno, eta hemen goaztegia bai betiko bide male, ja sartu gaitek etxarriko portuko aldapan. Hau ez dek igual bideo ikona dek hor beti dijona pixkat aurrera esa batatzeana, baina bueno, hau laster bidea dek, ataju edek, pixkat zuzenago ekartzea una Artzabaleko puntu hontan. Vale. Ja bukatu ditu gaurko ikuspegik, ja behize pagarin sartu baiztek. Atango itxura gehiago honek. Bueno, eta hementxe jetxik iztepa, bale? Hauxedek lasterbidea ataju esaten dana, bale? Igoera klasikoa hauxedek, bale? Hemendik zuzenen aurre. Baina hemendik deixente moztei hau. Eta gainea, atatzen gaiztek Artzabalea, bale? Maiatza jartzen den lekua. Hortaz, ba, zein nahi zuenan arabera, ba, unai bazue Lizarragako San Adrianeko ermitaldea, ba, hemendik, edo bera oti duan beste bide hortatik, baina, unai bazue Artzabala, ba, bueno, hemendik komen izazue, harinago atako zate. Venga, peraka. Bueno, hemen ja behize, ja behera jasten altura asko galtzen, bale? Baina behi dezazue, ze kolore daugen basok, Joder, inbidi emateo, hostia. Ez jutego bat agana emateo.
Dotore. Earra. Hala, venga, indixe bera. Bueno, eta hemen ja leku klasiko hoxe, bale? Geldialdi egiten diena normalen, arnaz pixkat hartzeko eta atzeneko tramo hartzeko, bale? Gogoragu orteixeti atagea, San Adriango ermitia june bazu hemen dihun martzatela, eta hartzabalea juteko, behin hau hartutakon, 200 metroan, desbidera eskubia, bale? Eta hemen ja, nahi zuen lekutik jetxi. Vale? Edo aurra esago bidea lasaiago da, edo mendik lastar bidea hartu, nahi zuen lekutik, bale? Hau gogor hau, zuzen seitzen bazu ezkerreko bidetik, bakaiko atatzen zate. Zirauna. Bueno, eta hemen puntu honta hilatzen ganen, hemen gatoz, Arrigorri, askotan pasatu geha, vale? Ni hortik jetxiko naiz, uren depositu gortxe dare, ni hortik jetxiko naiz. Jakintza zuela, hemen di gesten balimazate, gestentzate, beran hor lokatza pixkat eta bilauko zuen, baina bueno, beste aukera bat nahi balimazue pixkat aldatzeatik, hortik jetxiko zate, jeingenekok eta dauzkien bordata, eta zuzen jarraituzkio, borda jatetxeatako zate, vale? Hortik jarraitzen bazue, vale? Baina ikuste zuen, puntu hontan, elkartu iten dela, vale? Adibidez, etxarriko feritan iten dan lasterketa hortik etortzen di, vale? Korrika eta hemendik gora juten di. Arrigorriko hontan, vale? Baina guk, kasu hontan, hemendik behera. Ega. Bueno, eta gaurkoa listo, vale? Hemendik segatoz, vale? Gogora goizen, hemendik abitu gehala, pista hortatik aurrea jungea, vale? Eta buelta guzti eman deu, eta hemendik setorri ga, vale? Orduan gaurkoz, kitxo, hemen txeitzen deu zirkularra. Bueno, eta gaurkoz kitxo, bale? Hoxe, espero eta gustoko zitzazuela bidea. Askotan egon geha hemen inguru ontatik askotan ibiliga, baina, bueno, hor pestaldetik ez geha askotan jun, bale? Orduan, bueno, besta bideat ikasten ez duela, bale? Betikoa, eskauko nizueke, boixe, me gustai ematea eta arpidetzea, bale? Beti esaten deana. Nik ez dago eta hori zetezari ezten, baina euskerazkoa da, bale? Eta YouTubeko algoritmokeo pixkate launtzeko euskerazko edukio ebanatzen, eskartuko nizueke zuen aletxo egitea, bale? Venga, urrengo bat arte, agur!